6 jours ce printemps-là. Eta, bueno, hemen badago lantaldea, prest zuen galderak erantzuteko. Tenemos la suerte de contar con Zorionez, del equipo de la gurekin película dugu Si Jour se Printemps-là, filmaren taldea, se acaba de proyectar, ikustu.la, ficción filma oficial, proiektatu y berri da, concretamente file tenemos la ofizialean, suerte de contar con Jean-François eta Enziens, director de Jean-François fotografía, daukagu con gurekin, Eie Edara, argazki actriz, zuzendaria, Eie Joaquim Edera, Lafos, aktorea, director, Joaquim Jules Lafos, Varingo, zuzendaria, actor, y Jules Régine Varingo, Vial, aktorea, la eta Régine Vial, Así que, produktorea. piden la, Beraz, je vais le faire en français. Nous avons le frantsesez plaisir hitz egingo dut, Si vous avez des questions, gauza bera je vous passe la azaltzeko. parole. Si tienen preguntas, Gurekin dugu taldea, yo les paso. esan bezala, eta badakizue galderari baduzue aurrera. Sí, aquí en primera. Bai, hementxe lehen hilaran, mesedez. Hola, yo quería preguntar, bueno, aparte Kaixo, de los arratsaldeon. momentos en la playa Nik y galdetu algún- nahi alguno dizuet, que otro, ondartzako une horiez gain, preguntar por, o sea, la película badaude es beste totalmente momenturen batzuk, interiores, ez? Baina entonces batez quería ere preguntar barne un poco, aldeetan está un poco grabatutako técnica la filma da. pregunta, Eta galdera sobre la iluminación teknikoa de da. esos interiores Argiztapenari de la buruz casa, galdetu cómo nahi fue dizuet. trabajada. Nola landu zenuten argiztapena? Adibidez, etxe barruko hartu aldi horietan. Je trouve formidable. Ba, oso galdera ona iruditzen zait, bai? Lehenengo galdera horrelakoa izatea, prentsaurreko batean. Eta argia zitz egitea. Un jour, j'ai eu la chance de vivre 4 jours Egun batean, stage avec zorte handia izan nuen, et quand on était eta Kiarostamirekin 4 egun eman ahal lui, izan j'avais- nituen. il y a une vingtaine d'années et il nous avait dit voilà 20 igaro dira, pasadizunetatik eta berak esan zigun. et donc on s'est posé alors votre Argirik question, elle est- ez badago, ce film-ci, ez elle est- dago elle est très zinemarik. importante parce que, Eta hala, euh, film dès lors- jakin honetarako, Vite laisser la zure parole au filma directeur photo. oso aproposa dela esango nuke. Laster emango diot Avec des argazki adultes, enfin, des zuzendariari personnages qui sont hitza. dans une maison Baina film bat le egiten soir et qui dugunean, doivent s'éclairer à la bougie. pertsonaia batzuekin, etxe batean, Ils craignent des- gauean edo iluntzean eta kandelak erabili behar baituzte, argindarrik erabili nahi ez badute, de prise ba de horrek risque bere directe. horretan gai tekniko batzuk dakartza eta arriskuak hartu behar dira, ezta? Argazki laritzaren zuzendaritzaren aldetik ere. Eta aprobetxatu nahiko nuke aukera Jean-Françoisri nire merezpena helarazteko. 4 film egin ditugu elkarrekin eta film ikuste dut zer nolako bilakaera duen eta ikusten dut zer nolako bilakaera duen argazki zuzendari gisa. Eta niretzat zorioneko izan da berarekin film honekin lan egitea eta bere eskarmentua baliatu ahal izatea. Arriskuak hartu ditugu gainera. Eta agian, ezakit, zuk azaldu nahi duzu, hasteko? La difficulté supplémentaire Esango nuke baduela zailtasun erantsi bat. c'est aussi que les Argiztapena personnages ari n'ont pas garenean, des eta visages, kasu honetan kandelak erabiltzen la ditugunean. même, Pertsonaiek la même kasu enfin, qui ne honetan réverbèrent pas et qui ne dituzen saisissent pas la lumière de la aurpegiek même manière. ez dute Et donc, berdin ça a été jasotzen là, argia. il y a un travail Eta qui a été fait qui était même lan passionnant à egin observer behar en izan tant dugu, que hain zuzen ere argiarekin. mais Eta vraiment, niretzat je- zinemagile gisa zoragarri izan da ikusi ahal izatea, lan hori. sous cet aspect. Gomidatzen zaituzet filma ikustera hori kontuan izan ere, bai, argiaren kontua kontuan Je viens du izan da. Nord, Eta beste zerbait erantziko nuke gainera ni iparraldetik. et où il faut de l'éclairage. Nator, eta beti grabatu izan dut iparraldean. Eta noski, hor argia jarri behar duzu, ez da? Et à perdre la raison, il y avait Eta, deux scènes bueno, ez da lehenengoa, Un amor cualquiera, mais filmean là, ere, c'est egon vraiment ziren, la première hegoaldeko eszena batzuk, tournées, baina hau izan da, tout un film lehen avec aldia, la musique. Et zeinetan film oso bat grabatu baitut hegoaldeko argiarekin. Eta ez du zer ikusirik, mais, Ez, c'est- ez du zer c'est, ikusirik. C'est une chose qui m'a passionné et voilà, la lumière du sud est magnifique. Eta benetan, niretzat hori zirraragarria izan da. Zoragarria baita, hegoaldeko argia. Jean-François, zerbait esan nahi duzu? Ba bai, hain zuzen, zuk esan bezala, film hau, alderdi bisualari dagokionez, bada zailtasun teknikoak dakartzan film bat. Irudi horiek erakusteko zailtasunak genituen,
kanpoaldez ari ginelako argi handiarekin, itsasoko hartualdi horietan, baina baita ere oso barrualde ilunetan, eza? Eta teknologia bariatu dugu horretarako, diafragma asko, grabatzeko eta jasotzeko kamerak erabili ditugu, beste beste, kontserbatu ahal izateko argia dakarren sakontasun hori, eta pertsonaiei argia eman ahal izateko. Eta, bueno, makillaiarekin ere lan egin genuen, distira handiago eman genion azalari, eta hala argi parasito hori jaso genezaken inguruneko hori, eta hala bere aurpegia beti argia izatea lortu genuen. Buenas tardes, felicidades por la película. Arratsaldeon, Yo tenía dos preguntas para el director. Bi galdera La ditut primera zuzendariarentzat. ¿Por qué decidiste Lehenengoa, utilizar personas zergatik negras en la erabaki historia? zenuen ¿Tiene alguna pertsona beltzak referencia o erabiltzea tiene algún esanguratsua da, mensaje mezu para jakinen dar? bat ¿Se puede du. hacer un ejercicio de Hau da, interpretación respecto de interpretazio eso, o ariketa bat egin simplemente, dezakegu, fue una cuestión ala hausaz y, egindako autu y bat la da. segunda pregunta es Eta bigarren hay una galdera da, parte en la que honako hau. la actriz dice, tenemos derecho Parte a batean, y yo creo que todos protagonistak los que esaten du, vimos la hau película egiteko estaríamos de eskubidea acuerdo. dugu. La Eta cosa nik es que uste cómo se le filma ikusi explica dugun esto guztuok, a los defensores hori de la pentsatzen dugula, propiedad baina privada, nola de azaldu trans, hau, que difícilmente lo jabetza podrían pribatoren entender. defendatzaile sutsuei. Pentsatzen dut ez dutela ulertuko. Mila esker. En fait, mon travail, c'est un travail de... Je suis cinéaste. Je pense que la sociologie... Nire lana zinemagilearen lana da. et qui compte Eta aujourd'hui, soziologia permet oso d'évoquer, garrantzitsua dela de iruditzen voir ce qui zait. se passe. Soziologiari esker aurrera egin dezakegu eta ikus dezakegu zer gertatzen den. Ikus dezakegu zer gertatzen den baita ere kolektiboki. C'est d'essayer d'écrire Niri, des personnages avec- zinemagile gisa, en l'occurrence, axola zaidana da film, pertsonaien deskribapena egitea eta deskribapen hori ahalik eta justuena izatea. 30 urteen eramatzan film hau egin nahian. tout petit peu plus de 40 ans. Duela 40 bat urte, 40 baino zertxo bat gehiago, nire amak oporretara eraman gintuelako, Elle manquait de moyens. dibortziatu berri zenean. Dibortzio oso gogorra izan zen, ez zuen baliabide ekonomikori, baina zailtasuna gu oporretan eramatera baki zuen. Eta berak leku batera eraman egin duen, oporretan, eta bera pentsatu zuen aukera horrek ez zuen funtzionatu azkenean, eta oso ongi gogoratzen dut, anaiak eta biok esan geniola. Gauerdian esan geniola, ama, eta zergatik ez goaz, aitona monen etxera, nire aitaren gurasoen etxera. Eta egia da, bazela irten bide bat, baina bera ezin zen joan etxe hartara. Eta guk, azkenean tematuta, lortu genuen amak onartzea, aukera hori, baina sekretan egiteko eskatu zigun, ezkutatu egin behar ginela esan zigun. Cette semaine de vacances, je n'oublierai jamais cette semaine de vacances. Ça a été quelque chose de... Aste hori, niretzat ahaztezina izan zen, gauza benetan harrigarria. Eta lehenengo galderari erantzuteko. On fait pas un film... Il faut une grande actrice ou des grands acteurs pour faire un film. Film bat egiteko On peut pas... aktore handiak behar dituzu, aktore bikainak behar dituzu. Eta ikusi behar duzu, behatu behar dituzu, probak egin behar dituzu, egiaztatzeko ea haien diraen pertsonaia hori egiteko onenak. Eta niretzat, adibidez garrantzitsua da, aktoreekin hitz egitea, solasen aritzea, ideia partekatzea. Lan egingo badugu ikusteko, ea pertzepzio bera dugun filmaren inguruan. Eta egia hautatu nuen, hain zuzen, berarentzat nik kontatutako historia unkigarria izan zelako. Nik amarekin bizitakoarekin unkitu egin zen, eie berehala, eta bera berehala hasi zen sanaz arduratzen, ura ezur mamitzeko.
zinemagilea naiz, baina ikuslea ere banaiz. Eta nik filmak ikusteko beharra dut. me surprendre Filmak ikusteko beharra dut, nire emozio berak berriro aurkitzeko, harritzeko, eta ikusteko nola zerbaitek eragiten duen alako iraultza bat nire barruan, nola pizten den zerbait ahaztutzat ematen nuena, si le film vous fait penser eta film quand on honek commence à devoir se cacher, c'est qu'il y a quelque zer pentsatua ematen badigu. et qu'en général, Eta pentsarazten badigu ezkutatzen hasten garenean zerbait ongi ez dabilela, les gens qui se cachent, en général, ez zarelako ezkutatzen benetan uste baduzu horregoteko eskubidea duzula, ez? Ezkutatzen bazara bada pentsatzen duzulako ez duzula eskubidea bertan egoteko. c'est un Eta film la filma idazten dit hasi l'horreur nintzenean esan nuen, ez situations historia dans bat, lesquelles soilik niri buruzko historio bat. la vie, je me Ez demandais, historio je me demandais honetan comment ça avoir des kontatzen réponses, dut on est même parlé avec elle, ezkutatzeko beharra eragiten duten historio horien izugarritasun hori, ez da horretaz ere hitz egiten dut. et je pense qu'elle n'a pas aussi Eta nik benetan nire burari galdetzen baina zergatik ez die galdetzen Aitona Monei. Ausartzen baldin bada etxertara joatea. Eta berak sentitzen zuen, beldurra zuela, petxatzen zuelako ez ezkoa emango ziotela benetan tentsio izugarria zuelako familia. Eta indarkeria handia zegoelako eta horregatik etzen ausartu galdetzera, ez da? et je, Gaur egun nik badut nire familia, ni neu aita naiz, amoureux, eta banantzen bazara, bikote bat et qu'on a eu des banantzen enfants, bada, il n'en reste pas moins. On est eta encore tartean seme alabarik parents. baldin Et quand on a badago, cette responsabilité de guraso gara, aita que eta ceux ama qui izaten portent jarraitzen ensemble et dugu. qu'on a mis au monde, Eta oraindik aur horiek Et zaintzeko ardura dugu. combien de Elkarrekin ekarri situations baititugu de mundu violence, honetara. de violence, de conflits, je Bikote parle même pas de ginenean. violence, de conflits parentaux, Eta hor zenbat gatazka egoera daude. Ez indarkeriazkoak, baina zenbat gatazka daude gurasoen artean. les Eta zenbat egoera direla medio Ce qui pairatzen m'a rendu dituzte heureux au ondorioak fur et à seme mesure de alabek. l'écriture, c'est que finalement j'étais très Hainbat proche eta hainbat daude. Eta ni de ce que j'ai gidoia pu essayer de idatzia raconter hala, dans l'économie du couple. atsegin handiz ikusi nuen, oso gertu ikusten nuela, ni después de nosotros filmak Mais kontatu, avec- kontatu nahi nuen avec un horrengandik, ez da? personnage, et ça, Gertu c'est sentitzen dommage, nuen, j'ai hâte baina que ma kasu mère honetan, voit, je vais pas vous le cacher. pertsonaia bestelakoa zen, eta nik nolabait amari omenaldia egiten diot, benetan gogotsu nago ark filma ikusi ahal Et izateko. c'est peut-être la- Gure amak Elle est là, zerbait la politique. transmititu parce que zigulako. la politique, ça commence dans la famille. Eta iruditzen zait hori dela C'est que il faut osagai jamais céder politikoa. sur son désir. Politika familian femme qui ne cède bertan pas sur son hasten désir delako. d'avoir Eta un amak enfant. transmititu ziguna Une femme qui ne izan cède pas zen, sur son désir ez de- diegula gure Même gure profiter du soleil et de la mer. nahiei uko Je crois que c'est ce qu'elle egiteko lui beharrik, propose aux enfants, eta malgré berak gizon Et batekin en même egon temps, nahi c'est pas une zuen, sainte. ondartzara Elle fait joan des nahi erreurs. zuen, Elle ne eguzkiaz devrait pas gozatu montrer. nahi zuen, eta hori devrait transmititzen pas- die Voilà. bere semei kasu honetan, C'est ce ez qui a da? nourri, je vous Atxak egiten donne là ditu, ce qui a hankasartzak, nourri gezurra, Et esaten die, dès le début de ma conversation baino avec- horrek guztiak elikatu zuen Et donc, gidoia, attention de eta pas- halasin nintzen eierekin hitz egiten. La sociologie, c'est une chose, et Baina, le cinéma, c'est une autre. gauza bat bada, soziologia eta beste bat bada, zinema. Baina biak noski batera ere gerta daitezke. Merci beaucoup pour ce très bel film. C'est précieux. Mila esker film hain eder honengatik. Zuzendariari galdetu nahi diot, ere musikaz lehen argiaz, egin du, baina musika ere oso garrantzitsua da film honetan. Galdetu nahi diot, ea hasieratik konpositorearekin landu ote den musika horren bilakaera, hasieratik sortu den, filmarekin batera sortu ote duten, eta eieri galdetu nahi diot, ea nola egin duen hain paper delikatu eta ederra. Question précédente, évidemment, et ça, c'est pour ça qu'on doit tous ensemble défendre les salles de cinéma, où on regarde des films ensemble. Mais si dans la salle de cinéma, il y a un collectif et une somme de spectateurs... Noski, kontuan izan behar dugu ere, kolektibo batzuekin, gertatzen dela esaten zuela, nik hau ikusi dut, ikusi ditut, ausartzen ez diren pertsonak. Ikusi dut izatera ausartzen ez diren pertsonak, eta horre egongo da, nola baiteko osagai politiko bat, baina ez naiz ni horren berri eman behar duen, hori batetik, eta orain musika. Oui, ça a été, alors, Bai, j'ai découvert le travail de Rain, nik qui est un compositeur hollandais.
qui Rain, travaille avec beaucoup de kompositorearen obraren berri izan nuen, font de la pop, de la variété. eta berak kompositore gisa lan egiten du, En fait, besteak beste poparen munduan, c'est- barietateko c'est- musikaren Puis munduan, après, je l'ai rencontré, eta on berak a egindako échangé, lan il a entzuten acheté hasi nintzen, eta ondoren jarri nintzen Et le harremanetan film n'était- berarekin, enfin, hitz egin il y a pas- genuen, le film n'existe pas sans- doikuntza batzuk sans- egin sans la- zituen, sans sa douceur. Il y a dans ce qu'il m'a offert avec eta son travail, filma ez litzateke existituko leuntasun hori gabe. Musikari horren arteari esker, musikari esker. tout l'enjeu, da c'est den d'arriver bezalakoa. à se souvenir de ces Eta sensations, zerbait lortu dugu. Eta à hain la zuzen fois ere, de peur et à la oporren fois de sentsazioa nostalgie. iradoki nahi nuen Sans Rain, je ne filmaren n'aurais pas bitartez. eu accès. Beldur sentsazio horiek, baina betaren Parce qu'aujourd'hui, quand nostalgia. je vois Eta kompositoreren lan hori gabe, les sensations de cette- ezinezkoa izango zen hau sentitzak. Gaur filma berriro ikusi dudanean, benetan berriro sentitu ditut oroitzapen horiek guztiak. Espero duzuek ere sentituko zenituztela. Ah, d'accord. Oui, Había una pregunta oui, oui. para ella. Pardon, j'ai pas entendu la question alors. Ah. ¿La puedes repetir? Errepikatu dezakezu galdera? Sobre la preparación para este papel. Bai, tan nola delicado prestatu en el que duzun, vemos con hain miradas y paper silencios delikatua toda la ez da, presencia. isilunekin, begiradekin, ikusi dezakegu zer pentsatzen duzun, zer egiten duzun, nola prestatu zara? Alors, j'ai préparé ce rôle, surtout je me suis imprégnée de... Paper c'est hau quand même prestatzeko? une grosse chose hein, de jouer la maman de celui qui... Noski, celui qui garrantzitsua da, ez? Amaren papera egitea, eta gehiago zuzendariaren amarena egitea, ez da? Erantzukizun handiz hartu nuen. Eta iruditzen zait, nire kasuan batez ere aurrek ematen zidaten hori baliatzen nuela. Eta Marsellan, uste dut izan zela, Joakinekin elkartu nintzenean, gauza oso soil bat esan zian. Besterik gabe bizitu ezazu. Eta nik momentu hartan banuen gogoa, alako paper bat ieltzeko, askatasun handiko paper bat egiteko gogoa nuen. Eta egia da, askatasun handi hori sentitu nuela, paper honetan, baina aldi berean, hasieratik asko hitz egin nuen Joakinekin pertsonaiei buruz. Berarentzat hori oso garrantzitsua da. Eta berari asko gustatzen zaio pertsonaiei buruz hitz egitea. Egoera bakoitzean, bai, iaia ase ezina da, ez? Horri buruz hitz egitea izugarri gustatzen zaio eta gogoan dut, igandeetan hasi aurretik esaten zuela. Bueno, ez den hau egingo duk, baino, ez duzu uste hau eta amaren pasadiza kontatzen zizkidan, eta grabatzera iristen nintzenean, nolabait informazio hori bihurtua zen nire elikagai eta hala leuntasun horrez interpretatu ahal izan nuen pertsonaia hori. Eskatzen zuen fintasun horrekin, baina indar horrekin eta indarra batez ere semeengandik, aurrengandik jasotzen nuen. Voy a repetir una pregunta que he formulado a la mañana a Arnaud Desplechin. Goizan egin dudan galdera bat errepikatuko dut. Bai, berari galdetu diot filmeko aurrari buruz, eta kasu honetan ere galdetu nahi dizut. Nola izan zen prozesua aurrak hautatzeko, kasu honetan, nola izan zen castinga, eta zer moduz portatu ziren, grabatzen ari zirela eta bar. Alors, moi je répète toujours la même chose à cette question. Nik beti gauza bera esaten dute, alakoak galdetzen dizkidatenean. Aurrei buruz, ari garenean lehenik eta behin garrantzitsua da gurasoen castinga egitea. Bai, badaude gurasoak agian gogoa dutenak, ezan? Nahi dute, beren seme-alabek zinema egitea, baina arrazoi okerrekoak direla medio, nahi dute izarrak izatea, nahi dute arrakasta izatea, euren seme-alabek. Je remercie les parents de nous avoir donné cette confiance. Alors je pense que cette Eta nik hemendik eskerrak eman nahi dizkiet bi mutiko hauen gurasoei.
Parce que c'est très important Eta eskerrak eman behar dizkiet ere produktorei. Gaur egun, film bat egiten duzunean, oso garrantzitsua delako frogatzea, gurasorien aurrean seriotasunez, jokatu dugula, filmaketetan zehar, aurrek akompainamendu izan dutela, une oro, hori ere oso garrantzitsua da eta zaindu behar da. Noski filmetan zailtasunak egon daitezkelako. Eta Magin Lung ez dago hemen, baina berari asko zor diogu horretaz arduratuelako. Eta guk aktoreak ditugunean, platoan eta aurrak direnean, ni beti esaten dut, nik ez ditut aurrak zuzendu nahi, nire antxietatean, nire estresa, direla eta ez dut gogorik. Ez da, aurrei alakorik helarazteko. Eta horregatik bete eskatzen dut norbait arduratzeko. Ni gauza gehiagia ditu dalako buruan, autuak egin behar ditut, gauzak aukeratu, eta hori beti delegatu egiten dut. Eta noski bai egiten dudala, zer egokitu behar dugun, zer doitu behar dugun, hartu aldi bakoitzean, baina oso garrantzitsua iruditzen zai solaskide bakarra, edukitzea aurrentzat. Agian interesgarri izan daiteke, galdetzen olako izan zen haientzat, grabatzea. Nik uste, haiek ere egin zutela filmaren aukeraketa bat, ez da, zerbait esan nahi duzu, Etorri nahi baduzu, Bai? Zatozte, bai? Mais vous pouvez juste... Enfin, monsieur demande comment ça s'est passé pour le choix de faire le film avec vous. Galdetu dute, lehenik eta behin nola hautatu zintuzegun, agian kontatu nahi duzu nola ezagutu genuen elkar? Bueno, niri oso ongi iruditu zitzaidan, Esperientzia hau ez da, egunero izan daitekeen esperientzia bat. Eta noski, nire gure gurasoek ez zuten nahi gu superizarrak izatea, ez da gutxiago ere aukerak eta pertsonala izan zen. Joakinek historia zitzekin zigunean, niri gustatu zitzaidan kontatzen zigun, eta gero aukeratu gintuenean eta grabatzen hasi ginenean, asko gustatu zitzaidan talde osoarekin lan egitea. Bai, ni oso pozik aritu nintzen talde osoarekin. C'est étonnant, mais il y a quelque chose là, parce que... Harrigarria da, Eta betzagoen aurreikusita, noski. Baina garrantzitsua da, inoiz hitza ez hartzea aurren izenean, bai? Hobe da aurre hitza ematea, bai? Moi, je voulais poser une question à Madame Vial, parce que... Galdera bat dut, Vial Andrea. Joachim, il a très bien raconté n'est-ce pas, l'idée du film, mais qu'est-ce qui vous a poussé à produire un film comme celui-ci? Baina zure kasuan zergatik erabaki zenuen halako film bat produzitzea? Bueno, hemen badugu ere Eva Cooperman zenolakoa, elkarrekin lan egin genuen Un amor tranquilo filmarekin, eta bada, 3 produktore dituen talde bat, bai? Joakimekin lan egin genuen, eta dagoeneko lana ginen beste film batean. Film horretan ere hitz egiten genuen, emakumei buruz, baina kasu honetan aurrilketak egiten zituzten emakumeak ziren. Eta nik film hura egin nuenetik ez du sentitzen gaitasunik emakumeak epaitzeko, ez? Ni pentsatzen zen, sufrituko zuen emakume horrek. Un amor tranquiloen ere, eta Jani bat zuden. Eta Dulos Sanz ez zegoen hor, produktore gisa, baizik eta banatzaile gisa, ez da, aritu ginen. Eta tira, esango nuke, baditugula ere laguntasun bat, badugula ere leialtasun bat, eta elkarrekin lan egiteko zaletasuna.
Eta esango nuke oraingoan historia askoz ere leunagoa zela, Joakinek kontatzen dituena, baino suabegoa zela, eta bada, haurtzarari buruzko historio bat, astebete dugu, eta astebete horretan haurtzaroa amaitzen zaiez, hauei polizia iristen denean, bizitza ezin dute, aurren begirada horrekin ikusi, ez? Nik uste momentu horretan hazi egiten direla aur horiek, ez? Eta hori oso interesgarria iruditu zitzaidan. Eta horrela, erabaki genuen elkarrekin lan egitea, ahalik eta ondoen, lasaitasunez, patxadaz, eierekin ere alaxe egin genuen. Eta gogoratzen dut Gardunor irakurri zuela eta esan zuela baietz berehala. Eta, hasi ginen gurasoekin, aurrekin, lanean, eta badakit oraindik ere abentura asko izango ditugula elkarrekin. Banatzaileak ere bagara, azaroan egongo da zinemaretoetan, eta egongo gara ere Jirekin, Joakinekin batera, publikoarekin, eta Marseillera joaten garenean, zuekin, egongo gara ere, noski. Hitz egin dugu pixka bat, esperientziari buruz, ez dakit zerbait kontatu nahi duzun, Jules Varing zer sentitu zenuen gidoia irakurri zenuenean, gero pentsatzen zuzendariarekin hitz egingo zenuela, ez da? Bai, hain zuzen, 3. aldia da, elkarrekin lan egiten dugula, Un amor tranquilo eta un silencio filmetan egin genuen lan elkarrekin, pertsonaia landu ahal izan genuen, entxeguak egiteko aukera izan genuen, eta gongoan dut deitu zidala eta esan zela, gidoi bat dut, irakurri. Michel izena zuen nire pertsonaiak hartan, eta ikusi nuen, margarren horrian, hortxia zegoela Michel, eta esan, guztun nasto egin dela. Hau ez da niretzat. Ez hori pentsatu nuen eta alaxi izan zen azkenean. Ezagutu nituen mutikoak, denak eta egia esan, 10 eguneko entxeguriek oso baliagarriak izan ziren. Elkarra ezagutzeko aukera izan genuen, gidoia errepasatzeko aukera izan genuen. Eta egunero sortzen zen zerbait, ez egon ezer zurrunki irarrita, bai Joaquin, bai Jean-François badira unean lan egitearen alde dauden profesionala. Eta galdetzen genuen pertsonaioarek nola biziko zuen hau, ez? Beraz, oro har esango nuke oso esperientzia atsegina izan dela. Hola. Yo quería preguntar por el guión. Nik gidoiari buruz galdetu nahi dizut. Beste bi pertsonarekin batera egindakoa da, okerrez banago. Nola landu zenuten gidoia? Eta galdetzen dizut dena oso orekatuta dagoela, iruditu zaidalako ez da dramatiko egia, ez da kondescendiente egia, oso landuta dagoela iruditu zait. Nola izan da esperientzia beste bi pertsonekin lan egitea eta nola landu duzu egidoia? Le cinéma, c'est vraiment un art collectif. Zinema bada arte kolektiboa. Eta besteen pertzepzioa entzutea, ulertzea, irakurlearena, ikuslearena, muntaketaren interpretazioarena, hori guztia dago, baina azkenean galdera soila da, zer sentitu duzu? Eta nik sentiarazi nahi nuen horrekin batez badator gidoia, jarraitu beharko dut idazten. Eta elkarrekin idaztea, egia esan lan egiteko oso modu atsegina da. Emozioak, etxerak partekatzeko oso modu interesgarria da. Claudie Ponchelekin eta Pablo Gallizekin egin dut lana. Eta egun batzuetan, egon da azken hori gurekin, baina noske aipatzen du, baina bat Ponchelekin egin nuen lana ez da. Eta oso atsegina izan da, bai. Bon, je ne sais pas si vous avez un dernier mot, quelqu'un veut dire quelque chose. Ezakit, batek zerbait esateko goa duen, bestela horrela amaituko dugu, bai? Ongi, bai? Tout l'équipe de 6 jours, Mila esker. À Saint-Sébastien, merci. 6 jours, Printemps lako talde guztiari. Mila esker.